Kaixo, gaur ekuazioekin zerikusia duten buruketak nola eskatzen diren ikusiko dugu. Orduan hemen dauzkazute ze pauso jarraitu behar ditugun, komentatuko ditugu eta gero adibide batzuk ikusiko ditugu. Orduan lehenengo gauza eta ez gera nekatzen hau esatez buruketa ondo irakurri behar da. Ondo irakurri ondoren, bereizi behar ditugu zeintzuk diren datuak, eta batipat ere zehaztu zer dan buruketa horrek eskatzen diguna. Hau da, zer kalkulatu behar dugun. Kalkulatu behar dugun horri, hau da, gure ez ezagun horri, izen bat ematen diogu. Bueno, guk letra bat ematen diogu, eta ohikoa izaten da X bezala izendatzea. Hori egin ondoren, ekuazio bat idatzi beharko dugu, ez ezaguna eta datuak erlazionatzeko. Eta hori izango da gero askatu behar dugun ekuazioa. Baina ariketa edo problema askotan, komenigarria izaten da eskema bat egin edo marrazki bat egin. Adibidez, eskemak oso lagungarriak dira nahaste problemetan eta marrazkia geometriako problematan. Orduan guzti hori egin ondoren, eukiko dugu ja gure ekuazioa askatu behar deguna, eta orduan ekuazioa ebatzingo dugu. Lortzen dugun soluzioa baieztatu egin behar dugu, eta nola baieztatuko dugu, jungo gea problemaren edo buruketaren enuntziatura, eta konprobatuko dugu ea enuntziadu hori betetzen duen. Beno, adibide bat ikusiko dugu. Eta adibideak honela dio, zenbaki oso bat, zenbaki horren bikoitza gehi 3 unitate eginda lortzen den emaitzarekin biderkatuta 27 lortuko dugu. Zein da zenbaki hori? Beraz, eskatzen digutena da zenbaki bat aurkitzea. Orduan gure ez ezaguna, izango da zenbaki bat, eta gainera esaten digute osoa izan behar dula. Bueno, zenbaki horri X deituko diogu. Eta gero, bestaldetik esaten digute zenbaki hori biderkatu behar dela, zenbaki horren bikoitza gehi 3 unitate eginda ateratzen danarekin. Bueno, hori matematikoki nola idatzi dezakegu, zenbaki horren bikoitza gehi 3 unitate, zenbaki hori X izanaz. Izango da, 2 aldiz zenbaki hori, 2X gehi 3. Eta, ematen diguten informazioa da 2 hauek biderkatuta 27 lortuko degula. Hor daukagu gure ekuazioa. X bider 2X gehi 3 atera behar du 27. Eta ekuazio hau izango da askatu beharko deguna. Askatzea erresa izango da. Parentesi hau garatu behar dugu, hau da, hau honekin biderkatuko dugu eta hau honekin ere biderkatuko dugu. Eta emango du 2x karratu gehi 3x berdin 27. Bigarren mailako ekuazio bat daukagu. Beraz, bigarren mailako ekuazioa denez pasako dugu dan alde batera. Eta horrela geratuko zaigu. Ekuazio hau bigarren mailako ekuazio osoa da. Beraz, formula honekin askatu beharko dugu. Bestetan esaten dizuegun bezala, formula hau erabiltzen hasi aurretik identifikatu ondo zein dena, zein den B eta zein den C ekuazio honetan. Eta ondoren ordezkatu. Ordezkatzen badegu, hau lortuko dugu. Eta hemen kontuz ikurrekin. Hemen dakagu minus, hemen ere minus, minus bider minus plus aterako da. Askatzen dezute hau, egiten dituzute kalkuluak, eta emango ditu 2 soluzio. 3 eta minus 9 biren. Eta orain baieztatu behar ditugu. Enuntziadura joten geha eta esaten digute zenbaki oso bat kalkulatu behar dugu. Hau osoa da, baina hau ez. Beraz, hau, fuera. Honek ez digu balio. Eta orain konprobatuko dugu ea honek balio dun. Esaten digu, zenbaki hori 3 eta eraiketa honen arteko biderkadura 27 atera behar du. Bagoazen konprobatzea. 3 bider, 2 bider 3, 6, gehi 3 9.
3 bider bederatzi, 27 atera behar du, eta horrela da. Beraz, hau da soluzioa.